Hola a todos. Hola, hola. Egunon guztioi. ¿Así se oye? Bueno, Ondo entzuten da, ezta? Egunon. Eskerrik asko etortzearren, elkarrizketa hau ingelesez izango da, beraz aldibereko itzulpena behar baduzue, kanpoan dauzkazuteka askoak, eta besterik gabe, Joachim Trierri ongietorria emango diot. Thank you. Hello? Kaixo? Ondo entzuten da, ezta? Oso ondo, hemen gaude. Joachim Trierren zinema ospatzeko, eta, bueno, elkarrizketa edo hizketaldi interesgarria izango delakoan gaude, hemen galdera erantzunak egingo ditugu. Yeah. Okay. Now? Yes? Okay. So I was saying that this will be a conversation that... Esaten ari nintzen, hau, hizketaldia izango dela. Nik bideratuko dut nolabait, baina hizketaldia zabalduko dugu eta zuek ere galderak egiteko aukera izango duzue. Joakin, badakizute, 6 luzemetrai zuzen dutela, lehena, The Priest izan zen bere lehen lana, Sundance, Toronton eta barreko zinemaldietan egon zena, gero etorri zen Oslo abuztuaren 31, eta horrela Europa mailan zuzendari garrantzitsu bezala bihurtu zen, gero etorri zen Bombak baino indartsuago da maitasuna, Canesen egon zena. Gero Telma etorri zen, hor aldaketa bat egon zen, eta horren inguruan hitz egingo dugu. Bere 5. Filma munduko pertsonarin txarrena izan zen, eta hor ere Canesen egon zinen, eta Oskarretara iritsi zinen, eta azkenik balio sentimentala Canesen Grand Prix lortu zuena, eta agian hemen Donostiako zinemaldian ikusteko aukera izan zenuten atzo. Nire lehen galdera zuretzat. Hauxe da, reprisari buruz izango da. Baina lehenik eta behin zerbait oinarrizkoa galdetuko dizut. Zergatik izan zinen, edo egin zinen zuzendari? Tira ba, eskerrik asko hemen egotearren, oso pozgarria iruditzen zaiten beste jende ikusteak. Nik zinemazaleen artean hasi nintzen, nire aitona Erik Lurkin zuzendaria izan zen, eta berak filma esperimentalak egiten zituen, jazz musikaria zenez. 1916an filma bat egin zuen, The Hunt, Isa, eta Norvegiako zinemaldi txiki baten egon zen, eta hori garrantzitsua izan zen, esan guratsua, garai horretan etzegolako zinemaldi askorikan, eta egiturarik etzegoen. Beraz, bueno, 10 urte nituela filma esperimentala egin genuen, bertan luzemetraiak osatzen dituen 5 latak erabili genituen, eta aldatu zitezkeen, orden aldatzeko aukera bazegoen, eta bueno, nire eta soinu diseinatzailea da, orduan nire amak dokumentalak egiten zituen, beraz nik oso txikitatik privilegio hori izan nuen, eta jakin nuen, nekien nolako garrantzia zeukaten filmek. Dislexikoa nintzen, ikastolako emaitza txarrak eukin nituen, eta nahiko mugitua izan nintzen.
Skaterra nintzen, eta 18 urtekin skatea asko praktikatzen nuen, eta filmak egin dituen horren inguruan, eta esan nuen, ze ondo, filmak egiteko gogoa badaukat. Eta gogoratzen dut, asteburu batean, etxean geundela, nire anaiak eta gurasoak ez zeudenan, eta joan nintzen filmotekara, eta David Lynchen pelikula guztiak alokatu nituen ikusitan deuzkan, baina asteburu horretan denak ikusi nituen berriro, eta pentsatu nuen, eske zineman dena da posible, eta nire lagunekin hitz egin nuen, eta zanien, begira, nik uste dut zinemagilea izango naizela, eta barre egin ziaten, eta esan ziaten, guk benekien, eta zuk oraindik esanekien, baina, bueno, lotxa ematen zitzaidan, esateak, bueno, zinemagilea izango naiz, oso grandiosoa iruditzen zitzaidan, handia agian, niretzat agian, garai horretan, eta agian nik, bueno, orduan jakin nuen zinemagilea izan nahi nuela. Oso gazte nintzela, hasi nintzen zine egiten, lehen zen oso ohikoa, gaur egun ez da horrela, edo zein gaztek dauka mugikorra eta egin ditzake bideoak eta filmak, film motzak. Bai, Reprise, zure lehen lanari buruz, zure lehen luzemetraiari buruz. Nola jaso zenuen arrakasta hori? Eta nolako eragina izan zuen horrek zure bigarren filman, Oslon? Bueno, Reprise egiterakoan denbora asko behar izan nuen, eta nire lagunik minenarekin egin nuen hori, berak gidoi guztiak idatzi ditu, batera lan egin genuen urte askoz, berak BFA Londresen egon zen, zinema eskolan, eta lehen sistema bat zegoen, orain ez da bilena, eta agian hobeto. Eta 16 milimetroko film laburrak egin behar genituen. Orduan, prozedura luze bat zegoen filma bat egin ahal izateko, beraz. Gidoi asko landu genuen, 3-4 aldiz idatzi genuen gidoi hori. Behin betiko gidoiera iritsi arte. Orduan, prozesu oso luzea izan zen. Eta laburmetriak egin genituen, Londresen bizitzera joan nintzen, urte batzuk pasan nituenan, eta genero filma egin nuenan, nazioartekoa. Gustav Nolenek egin du, eta asko errespetatzen dut, egiten duena, baina nik horrelako filmak ez nuen egin nahi, nik thriller, suspenseko thrillerrak, Alain estilokoak, hori zen nik egin nahi nuena, eta, bueno, ez zuen funtzionatu oso ondo, gidoi hori etzen ateratzen, eta oso krisialdi sakonean sartu ginen, eta gero konturatu nintzen, eske, benetan, oso arduratuta nengoen pertsonaiekin, eta, bueno, hori idatzi genuen erreakzio ezela, eta esan genuen, bueno, proiektu Amerikarra handia egin nahi dugu, baina guazen probatzera Norvegian, eta gure proiektu hori eskutatuko dugu, munduak ikusez dezan, eta, bueno, bizitzari buruz hasi ginen pentsatzen, maitasunari buruz, eta horrelako gauzak, 20 urte dituzuela, horrelako gauzetaz pentsatzen duzu, eta Reprise izan zen, erreakzio bat, niretzat, krisialdi horretatik ateratzeko erreakzioa, aktorekin egin nuen, asko ikasi nuen, benetan asko ikasi nuen, eta ez nuen espero. Gero Oslo etorri zen, eta Estatu Batuetan Miramaxek erakutsi zuen, eta arrakasta pentsatu genuen, baina arrakasta handiagoa izan zuen. Nik Norvegiatik nator, 5-6 milioi biztanle dauzka, eta ez daukagu film tradiziorik, sinema tradizio luzerik. Eta niretzat nazioarteko distribuzioa nire pelikuletan zerbait ikaragarria izan zen.
estudio batzukin harremanetan jarru nintzen, gidoia bidalizkiaten, irakurri nituen, ez dakit, 15-16 gidoi irakurriko nituen, maila handiko ekoizpenak ematen zuten batzuk, baina nik galduta nengoen, ez nuen ezer aurkitzen, erakargarria egiten zitzaidan ezer ez nuen aurkitzen, eta, bueno, gero idatzi nuen Louder Than Bombs, bombak baino indartsuagoa da maitasuna, nire 3. filma. Eta Norvegian, jendeak normalean filma bat egiten duzunean bigarrenaren zai geratzen da. Reprisa egiten nuenean, zinemagileen 80% bakarrik filma bakarra egin da zeukaten, eta helburua zen bigarren bat ateratzea. Eta Oslo abuztuaren 31 erronka bat izan zen. Nire erronka izan zen filma bat urte batean egitea. Eta energia hori oso inspiratzailea izan zen guretzat. Bai, nik uste dut askorentzat izan zela inspiratzailea, izugarrizko filmona delako, eta arrakasta handia ekarri zuena, gainera horrela bihurtu zinen Europako zuzendari eta garrantzitsua esan nahi dut, garrantzi hartu zenuen. Eta nola gero etorri zen bombak baino indartsuago da maitasuna, eta hau 3. izan zen, zure 3. filma. Eta nahi zenuen Ipar Amerikako proiektu bat izatea, proiektu handia. Bai, jendeak esaten zuen, bueno, Estatu Batuetan zuzendu proiekturen bat, eta esan genuen, bueno, gure gidoia idatziko dugu, eta zerotik hasi genuen gidoia idazten, lagun batek eta biok, eta gero 2008ko krisialdia etorri zen, zinemako industria aldatu zen, ez dakit, espero dut Augustia oso aspergarria ez izatea, baina Hollywoodeko estudioa handiek 2000 garren urtean independiente zen zaila zeukaten, eta hori guztia galdu egin zen. Baina 80. hamarkadan musika, industria, zinema, dana zen indie, Nirvana zen eredua, ez? Musika talderik eredugarriena nahi baduzu, baina 2008an Augustia aldatuz egin zen, eta Ipar Amerikako industria zegoen prest aldaketa horretarako, eta niretzat implikazio morala izugarria da, eta ni naiz erantzule nire azken produktuarekiko, eta inork ez du erabakiko zer egingo dudan, artea ez da horrela egiten, orduan finantziazioa lortzea horrela pentsatuta zaila izan zen, beraz, azkenik, hau, pelikula edo film honetan Europako finantziazioa geneukan, baina Norvegia eta Frantziaren arteko kooperazio bat izan zen, elkarlana izan zen. Horrela nahi dut lan egin, horrela nire burua aske eta libre mintzatzeko eta espresatzeko, normalean hor presio handia egoten da, kapitalatik datorrena, esan nahi dut, eta hori horrela da Europako herrialde guztietan, hor presio bat badago, baina behar dugu askatasuna babesten duen sistema bat, eta hau ez dago kapitalismoarekin lotuta, arteak beti izan du laguntza, eta laguntza hori doa hain zuzen ere gure askatasunera, eta proiektu artistikoak babesteko finantziazioa behar dugu. Eta nik uste dut sistema honek ni lagundu edo aurrera egiten lagundu dela, benetan, orduan behar dugu horrelako sistema, eta ni Norvegian nago, bertan egiten dut lan,
Eta Pedro Almodobarren filmak ikusten hasi gara, eta ematen du hor uniberso bat dagoela, bere pertsonai guztiak ikusita, eta hor badago kolore bat, usain bat, eta inork ez du hori egiten bera bezala, ez? Eta oso pozik nago Almodobar hor geratu zelako eta esperimentatu egin zuelako, eta nik Europar autorearen ideia horrekin hasi nintzen, Louder Than Bombs, kantzen esan zidaten, hau film inglesa da, eta bai, nik egin nuen horrela, nire erara konfiantza ematen zidaten aktoreekin, nire taldearekin, Europako taldearekin, eta horrek esan nahi du filma hori personala dela baita ere. Beste galdera bat daukat. Eskeli buruz eta zuen arteko harremanak, zure filma guztietan batera egin duzuelan, gidoiak batera egin dituzuetan, nola egiten duzuelan, zein da prozesua? Oso prozesu askea da, proiektuaren arabera aldatzen da, batzutan ideia daukagu, edo nik izan dut ideia, eta hasieratik partekatu izan dugu, baina batzuten zerotik hasi behar izan gara, orrialde txuri batekin, adibidez, balio sentimentala egitekoan, gela batean eseri ginen, krisialdi bat izan genuen, eta pelikula guztiak sortzen dira, benetan, pentsatzen dugulako askotan, porrot egingo dugula, eta niri asko gertatzen zait, paniko daukat, beldur handia, eta antsietatea, eta hortik dator energia. Mugitzen hauen energia hori, hortik etortzen da, eta horrela kontaktatzen dut nik kontatu nahi dudanarekin, eta orduan etortzen zaizkit irudiak, beratani hain lagun binak gara hori partekatzeko gai garela, antsietate hori partekatzeko gai garela, eta lagunak izaten jarraitu. Eta nire uste zinema elkarlana ere bada. Ni bateria jotzen nuen punk banda batean, eta bota egin ninduen bandatik, taldetik. Eta benetan niri elkarlana asko gustatzen zait. Eta badaki daudela idazleak beren kabuz idazten dutela, eta nik horrela ez dut lanik egiten. Asko sentitzen dut, ez da nire lan egiteko era. Gure prozesua horrelakoa da, alde batetik zinema maite dugu, formato hau maite dugu, eta egun osoa pasa dezakegu horren inguruan hitz egiten, gure sorkuntza prozesuan. Beraz, zinema eta musika zonaietzen gara, Godarden filmei buruz hitz egiten dugu, eta berak bat komentatzen dit, eta nik hurrengo egunean ikusten dut, eta horrela da gure prozesua, horrelakoa delako bizitza, guk emozionalki gu irekita gaude, eta hori da gure oinarria, pasioa ere badago zinearekiko, ezta? Castingari buruz, aktore desberdinekin lan egin duzu, zure filmetan, Renate, hor zaude, ezta? Kaixo, Renate. Renaterekin ere lan egin izan duzu. Zutitu mesedez, bai, zutitu zaitez. Hor dago. Tira ba. Galdera bat daukat, zuretzat. Batzutan idazten duzunean, berari buruz pentsatzen duzu, edo nolakoa da prozesua, ensaio asko egiten dituzu, nola egiten duzu lan aktorekin? Eskerrik asko, hori galdera oso ona da, haundia. Norbaitentzat idaztea, hasiera batean hori ez nuen egiten, baina gero Anders ezagutu nuen lehen filman, eta nekien handik urte batera lan egingo nuela berarekin, Oslo egin genuenean. Liburu baten narritu ginen, Anders geneukan, hiri bat geneukan, beste idea batzuk baita ere, eta film hori garatu genuen
liburu baten inguruan, eta bertan Renata ikusi nuen, ezagutu nuen, eta irakurri nion testuaren, gidoiaren esaldi bat, gogoratzen duzu? Goazen festara. Eta sakontasuna, nola interpretatu zenuen hori sakontasun handia zeukan, eta 3 film egin dugu horrezkeroztik. Bueno, elkar lanean aritzea berarekin oso atsegina da, lagunak bihurtu gara, eta zuri buruz hitz egin behar dut, bai, Renata, gauza bat bazina bezala, ez? Nik prozesu horretan toki bat, egoera bat neukan, eta galdetu nion neure buruari, nola edo nondik ateratzen da eguzkia goizean, edo zer gertatzen da egoera batean, horrelako materiala erabili nuen nire filma egiteko. Nik ez dut esaten, ze hona naizen historia kontatzen. Ez da historiari buruz. Egia da, jakin behar duzu, nolako historia nahi duzun kontatu, ez? Momentuak egituratzeko eta jakiteko ze filmatu nahi duzun, argian nola kudeatu edo alderdi, ez? Gizakien alderdi hori, alde humano hori, baina zer nahi duzun kontatu, bueno, hor dago, eta bueno, balio sentimentala eta munduko pertsonarik txarrena idatzita daude Renatarentzat. Orduan, nik nahi nuen bera kokatu gela horretan, eta antxietate handia zegoen hor, baina partekatu genuen. Hemen gazte asko ikusten dut, aretoan, eta nik uste dut zuen artean filmak egiten duen jendea egongo dela, eta nik jakimina daukat prozesuari buruz, eta ensaioi buruz galdetu deazu, eta espada zaizu axola, horren inguruan hitz egingo dut, niretzat garrantzitsua delako. Ensaiatzea, ezinbestekoa da niretzat, zergatik, beti zaudelako hor liskar batean, ez? Aurrekontuaren elementua kontuan hartuta, eta egia da nik privilegio hori daukat, orain denbora gehiago daukat, ezagunagoa naizelako, eta aurrekontu handiagoa daukadalako, baina lehen filmetan gure aurrekontua hain baixua zen, oso argi eta garbi izan behar niola jendeari, begira, uda hau pasatu behar dugu, lokalizazioak aurkitzen. Eta rodaje hasten dugunean oso azkar grabatu behar dugu, orduan ezin dizut asko ordaindu, baina nahi duzu parte hartu proiektu honetan? Bueno, eta lagun batzuk, eskolako lagun batzuk esan ziaten, bale, ados, parte hartuko dut. Hori lehen filmetan horrela izan zen, orain, bueno, pixkat gehiago ordaintzen digute, ensegoak egitearren, baina hasiera batean mutxu truke egiten nituen, alik eta gidoirik hoberena sortu alizateko, eta ez enseguetan ez dut eszenak perfektuak izan nahi, ez? Baina gidoia garatzen dugu, eta beraiek esaten digute, bueno, eszena hau ez dut ulertzen, eta nola egingo dugu, oharrak hartzen ditugu, eta berri idazten ditugu gauzak, eta telefonoz hitz egiten dugu, eta esaten dugu, bueno, Renatak pausatxo bat egin zuen hemen, eta hau hobetu dezakegu. Eta orduan, momentu horietan, bueno, aktoreek ere beren ekarpena egiten dute, eta egitura beti berdina izaten da dosontzerakoa, batzutan deskubritzen dugu ez dugula behar hainbeste elkarrizketarik, eta testuak kentzen dugu, aktorek oso ondo egiten dutelako beren lara. Eta, bueno, ez duzu esan behar, azterrenago ez, hori nabaritu egiten da, sentitzen da. Eta ensaioetan, konfiantza eraikitzen dugu, sortzen dugu. Beraz horregatik gustatzen zaiten saioak egitea. Inoiz ez dut lanik egiten, admiratzen ez dut, edo miresten ez dudan aktoreekin. Denbora hartzen dut, aktoreak aukeratzeko, eta naiz eta denbora gutxi agertu kamaran, momentu horretan kamera hor dago eta beregan zentratzen da. Ikusten badituzu Martin Scorsese's Gangster filmak, fotograma guztiak dira izugarriak, eta hori da nire helburua, ez? Hori konfiantzan oinarritzen da, oinarritu behar da. Eta nik konfiantza hori izan behar dut, ez? Aktorek gai izango direla, zerbait izugarria egiteko nik ezer esan gabe. Hori, konfiantza hori
eduki badaukat, ez? Eta batzutan, espero dituzun gauzak gertatuko dira, eta bestela, klaro, egiten duzun horrek ez dauka bizitzarik, ez da dinamikoa, eta batzutan esango dizute hau oso zaila da, eta esaten diozu, ez, lasai lortuko duzu, venga, guazen aurrera, eta saiatzen zara, laguntzen. Eta, bueno, esaten, venga, arrisku hau hartuko dugu, eta batzutan toma batzuk egiten ditugu, eta esaten dugu eske benetan, izugarri ondo egin duzu, eta hori geniala da, gertatzen denean. Gero beste toma batzuk, ez dira erraz egingo, eta batzutan lehen toma izango da kaotikoa. Bueno, ez da zer gertatzen, eta beste batzutan lehen toman gertatzen da zerbait, unkitzen zaituena eta perfecto ateratzen da lehen saiakeran. Orduan nik uste dut konfiantza momentu horiek sortzen saiatzen nazela, eta horrela nik uste dut aktoreek daukaten honena ematen izute. Ni zuzendari bezala ez nahi sentitzen boterea daukadala, egia da zuzendu behar dudala nire taldea, baina azkenean apaletik, benetan apala izaten saiatzen naiz, eta eskerronekoa baita ere, guazen saiatzera esaten diet, ez? Guazen saiatzera eta ikusiko dugu zer ateratzen den, agian, ez dugu lortuko, baina saiatuko gara, eta hau, elkarrizketa garrantzitsua da zinema munduan, ez? Grabatzen dugunean, grabatu baino lehen, dirua lortu behar duzu, eta sorkuntza prozesu bat dago, baina gero rodatzen duzunean, benetan apala izan behar duzu, bentsat hori da nire iritzia, eta orduan magia sortzen da. Edo sor daiteke. Bakit melomano hutsa zarela, kantzen ikusi zintudan, eta hor festa bat zegoen, eta DJ bat ikusi nuen, eta esan nuen, ai ama, baina hau Kim Trier zen, eta horregatik musika intxarra zen. Ez, nik pentsatu nuen, egira, DJ-a ere bada. Eta gero, ikusi nuen nolako musika erabiltzen duzun zure filmetan, eta orduan ulertu nuen. Nola egiten duzu lan musikarekin zure proiektuetan? Egia da, musika entzuten dugu nuen, musika desberdina entzuten dugu, eta inspirazio iturri izan daitekela, eta batzutan, nik horrela hartzen ditut piezak, ez? Nire aitone jazz musikariak izan zinen, gazteak zirenean, eta nik horrela hasi nintzen, nire etxean horrelako musika entzunez. Gure, edo nola esan, filmetako musika ondo aukeratzea oso zaila da. Ez duzu nahi zure filma bakarrik musikan oinarritzea, ez? Baina suntxitu dezakezu zure filma musikagatik, musika emozionalak, adibidez, alda dezake interpretazioa, baina badago hor musika bat, hobetu daitekena, edo hobetu dezakena zure proiektua. Eta hori da nire helburua, eta musika erabili dezakezu energia sortzeko, esate baterako. Paul Thomas Anderson filmean, One Battle After Another, imaginatzen dut ikusita daukazutela, eta oso filma ona da, baina bai, hor musika musika berezia da. Nik bateria jotzen dut punk talde batean. Orduan, emozioa lortzea musikaren bidez oso zaila da. Eta horrek definituko du gure proiektua eta ekarpen zoragarria izango litzateke, ez? Gustatzen zaizkit zuzendariek musikaren bidez asko transmititzen dutenak, eta
inspirazioa sortzen dutena. David Lynch ikusten baduzu, David Lynchen lanen bat ikusten baduzu hori sentituko duzu, eta pena bada David Lynch galdu izana, ez dugulako izango beste lanik, eta Lynchek zuen vibrazio bat, maite genuen vibrazio bat, eta hori galdu dugu tamalez. Eta hori oso lotuta zegoen bere izaerarekin, eta berak zeukan mundua ikusteko era, ez? Eta hor sedukzioa bazegoen, eta eramaten zintuen oso erakargarria den mundu batera, eta nik uste dut hori gustatzen zaidala, ez? Pentsatzen nuenean gustatzen zaidan filma bateaz, ez dut gogoratzen historioa, baizik eta irudiak, espazioak, hori memoria bezalako zerbait da, ez? Oroitzapenak bezala, pentsatzen baduzu momentu garrantzitsu batean edo, ez dakit, haustura emozionala bat egon zenean, ez duzu gogoratzen data edo elkarrizketa edo aurreko gaua edo ez. Pentsatzen duzu edo gogoratzen duzu sensazio bat. Eta nire memoriak horrela funtzionatzen du. Eta nik uste dut hori garatu eta landu dezakegula zinemaren bitartez, ez? Vibrazio hori, espazioak sortzen duen, eta guk gizakiok sortzen ditugun espazioak eta vibrazioak, eta guk hitz egiten dugu benetazko mugimenduari buruz. Ez da errealitatera iristera, baizik eta estena baten ondorioa, ez? Taiminga, ez dakit. Pertsonaiak transmititzen duen sensazioa, pertsonaiak baldin badauka autonomia bizirik dagoen zerbait sortzeko, berdin dio zientzia fikzioa ari zaren egiten edo ez, drama humanoa izango da, eta ez dugu beti ulertuko, baina behintzat horren egia kaptatzeko, ulertzeko edo sentitzeko gai izango gara, eta artea horrelakoa da. Hortan datza. Gara daiteke eta interpretatu daiteke. Esaten duguna, ez duguna esaten interpretatu dezakegu, eta hori da niretzat oso garrantzitsua, eta historia kontatzea horrela oso garrantzitsua da. Hori da zinemaren oinarria. Balio sentimentalan espazioa eta denborari buruz hitz egiten duzu, eta etxea erabiltzen duzu espazio eta denbora saltzeko. Azaldu dezakezu hori, nola erabiltzen duzun, etxe hori? Bai, praktikotasunartik, bai, gaiak sartzen ditugu gure filmetan, eta gai nagusia hor rekonzialiazioa, hau da, guraso eta seme-alaben arteko prozesu hori. Hor daukagu Gustafa aita, alaba, eta denbora gutxi daukate beren harremana ulertu ahal izateko. Eta hor, etxe bat sortu genuen, gizakiak ikusten dituen etxea eta espazioa ikusten duen etxea, eta hori oso era ona izan zen, gure gaia ezartzeko, jendeari esan behar diozu, tira ba, hau izango da garatuko dugun gaia. Eta jorratuko dugun gaia, eta egia esan etxe hori marko bat zen, ez? Eta nik uste dut denok bizi izan dugula momentu desberdinetan, ez? Bizi izan garela etxe desberdinetan, eta horrek emozioak aldatzen ditu, eta eragin bat dago. Espazioak eragina daukagugan, eta gure emozioetan, eta gure oroitzapenetan. Eta lauterdi urteko alaba bat daukat, eta hori esaten diot, espazioa eta denbora garrantzitsuak dira, eta zineman horrekin jokatu behar dugu espezifikoki, eta era desberdinak daude, noski gai bat jorratzeko, eta nik hori erabiltzen dut, kasu honetan etxea, eta horitzapenak erabiltzen ditut. Balio sentimentalan, Estelanen pertsonaia zinema zuzendaria da, bere alabekin konektatzen ez duena, eta zuk uste duzu zinema beste batzukin konektatzeko tresna dela? Bai, noski. Bai, hori uste dut. Ni pelikulak ikusten hasi nintzen, eta gizakion
jokaerari buruz asko ikasi nuen, batzutan hitzetan ez dugu jartzen, baina ikusten da, sentitzen dugu beste lenguaia da, nik ez dut frantsesik hitz egiten, baina, bueno, hemen dikotomia bat dagoela ikusten dut, hizkuntza eta hitza, ez? Eta hizkuntza egitura bezala handiagoa da eta ulermenatik joan behar zara hori ulertzeko, ez? Baina ahozko hizkuntzak erreferentzia kulturalak baditu eta nik uste dut zinema beste hizkuntza bat dela. Eta ez naiz hitz egiten ari mundua ez dut esaten honekin mundu aldatu behar dugunik, ez da hori. Baina egin ditugun filma guztietan jendea ezagutu dut. Eta filma ikusi ostean niregana hurbildu dira eta nirekin gauzak partekatu dituzte, gauza sakonak, espero nituen baino sakonagoak eta benetan hori eskertzen dut, beraz zerbait transmititu dugu. Hor transferentzia bat egonda eta horregatik egiten dut nik artea. Cannes filma aurkezteko esan zenuen asko gustatu zitzaidan zerbait eta esan zenuen biguntasuna punk berria da. Eta bai, nik uste dut horrela dela eta hori behar dugula. Ez gaude hemen mundua aldatzeko, baina samurtasuna, biguntasuna behar dugu, eta horrek itxaropena ekarriko du. Zer uste duzuzuk? Bueno, ni norvegiarra naiz. Eta lotxa garrantzitsua da gure kulturan, pisu handikoa. 80 garren hamarkadan, 2000 garren hamarkadan nik uste nuen helduek ez dakitela zertan ari diren, eta hori pentsatzen jarraitzen dut oraindik, orduan baneukan ez dakit bihurrikeri hori eta banekien botere egiturak askotan oker daudela. Baina nik punkaren inguruan hasi nintzen eta bueno, ez nuen horretaz asko pentsatzen eta bueno, umeak izan nituenean konturatu nintzen itxaropen gutxi daukadala. Ez dakit nola, nola kudeatu gaur egun dagoen egoera hau, ez? Gure inguruan hainbeste agresibitatea dago, oldarkotasuna dago, eta nik ez dakit horrekin zer egin, eta nik samurtasuna defendatzen dut, biguntasuna, amodioaren boterea, Beatlesak entzuten dituzunean, energia hori ere munduan badago, eta arteak izan dezake oso posizio radikala, eta esaten digu, bueno, hau partekatu dezakegu. Filma bat bukatzen dudanean ematen du plan bat neukala, eta hori sortu dela horrela, baina ez da horrela, hor prozesu bat dago. Eta hor, kasu honetan, arreba gazteak esan zuen zerbait niretzat, historio hau edo filma hau maitasunaren boterearen inguruan oinarrituta dago. Eta egia da, eske bata bestea maite dute, benetan maite dute. Egia da, biguntasuna punk berria da. Eta hemen utziko dugu, eskerrik asko, orain mikroa irekiko dugu, zuek galderak entzun ahal izateko. Beraz, animatu zaitezte. Ez dugu asko ikusten, publikoa ez dut ikusten, orain bai, orain gehiago. Argi aldatu dute eta ikusten zaituztet. Aurrera. Si quieres, quédate en esta zona y si hay otros por ahí voy yo, ¿vale? Porque si no tardamos mucho. Póntelo más cerca. Más cerca.
O a lo mejor no va. Ah, si quieres hacerlo en español y... Ez dabil. Gaztelaniaz nahi baduzu planteatu galdera, aurrera, eta bestela, inglesez, agian hobe. Kaixo, bakarrik esan nahi nuen, balio sentimentala filma ikusi nuela atzo eta izugarri gustatu zitzaidala. Oraindik ari naiz prozesatzen nolabait. Baina orain esan duzuna sentitu nuen atzonik. Ez, esan duzu, ez ezagun bati zerbait transmititu zenuela filma honekin, eta niri transmititu zenidan zerbait, beraz eskerrik asko filma hori egin izanagatik, eta eskerrik asko munduko pertsonarik txarrena ere egiteagatik. Ba, eskerrik asko, bene-benetan. Kansen unkitu ginen. Buñuel aipatu nuenean, zinemagile Espainiarra aipatu nuenean, eta esan nuenean nik zinema egiten dut nire lagunentzat, eta hori da nire ametsa. Ez, zuek jendearen gertu hurbil sentitzea arteari esker. Beraz, eskerrik asko hau partekatzearren. Bai, kaixo, atzo ikusi nuen zure filma eta izugarri gustatu zitzaidan. Filman, zuzendaria nola izan den gaitezen, edo nola izan gurasoak izan da, hori da pixkate jaurratzen duzun gaia. Orain esan duzu, bueno, ez da erreza, ez da biak ustartzea, zuzendaria izatea eta gurasoa izatea. Nolako prozesua izan da zuretzat badakit aita zarela? Nola ustartu dituzu bi alderdi horiek? Bueno, batzutan, zinean bizitzan planteatu izan ditugun galderak planteatzen ditugu. Nik uste dut... Gustav Borgen arazoa ez da bakarrik lan gehiegi daukala. Nik uste dut ez dela gai hurbiltasun emozionala izateko, ez daki emozioei buruz hitz egiten, hor zerbait blokeatuta dauka, ez? Bere bizitzan agian bere belaunaldiko gauza bat izango da, baina kasu honetan nik uste dut bere arazorik nagusiena dela hori, baina razionalki ikusten baduzu, mundua ez da. Begiratu zure inguruan, ez? Inguruko desastra daukagu gure inguruan, eta jendea beldurra dauka, pentsatzen duenean umeak izan nahi duen edo ez. Orduan, nik umeak izateko gogo handian neukan, eta Norvegian zerbait oso interesgarria gertatzen da. Aurrera egin dugu eta orain zuzendari emakume asko dauzkagu eta hori zuzendari gizonentzat edo gizon zuzendarientzat izugarria izan da, oso kultura ona garatu dugulako, ez daukagu hainbeste energia matxista, eta hori pertsonaietan ikusten da, eta elkarrizketetan, nola orekatu artista izatea umeak edukitzearekin. Eta nik uste dut mugimendu feministak asko lagundu digula, guri gizonei, askatasuna eman digula pentsatzeko orduan, eta elkarrizketa irekiak izateko orduan. Eta nik uste dut, bi ume... Nituela egin dudan lehen filma izan dela orain, hemen ekoizle batzuk daude eta taldeko batzuk daude, eta esan nien begira, beldur handia daukat aita bezala porrot egiteko edo egiteari, eta ez dut nahi Gustav Born izan, esaten duelako 5 hilabete ospa egingo dut, eta lana daukadalako ospa egingo dut. Hori,
ez nuen nahi horrelakoa bihurtu eta, bueno, zuzendaria naiz eta gurasoa baita ere, aita baita ere. Baina nahi dut aita on bat izatea, eta Los Tomas hemen zegoela, nire alaba nagusiak antzeslana bat egin zuen, aurreskolan eta ekoizpen lanetan aritu nintzen, eta esaten zuen, barkatu joan beharra daukat, eta bueno, han filma bat geneukan, aitari buruzko historia batekin, esaten nuen, lanean esaten nuen aurreskolara joan behar nuela alabaren antzeslana ikustera. Eta egia da, hori bizitza horrelakoa da, eta batzutan barra egiten zidaten, baina horrelakoa da bizitza, ni ume bezala, set askotan egon nintzen, eta 80. hamarkadan gauzak askoz ere lasaiagoak izaten ziren, eta han pasatzen nuen denbora rodajetan aitonarekin, eta nik uste dut aukera hori ere posible dela, kompatiblea dela, bateragarria dela gure bizitzarekin. Ez dakit erantzun dudan, galderari erantzun diodan, ez dakit. Saiatu naiz behintzat. Ez dut izan balio sentimentala ikusteko aukerarik, iritsi berrin naizelako, baina Telmari buruzko galdera bat daukat, inpaktu handia izan zuelako nigan. Batez ere, pentsatzen, nire galdera da, nola izan zenuen ideia hori, eta zein zen zure kontaktua psikoanalisiarekin, ematen du, psikoanalista batekin hitz egiten nuen orain dela gutxi, eta esaten zian psikoanalisiaren fase guztiak, etapa guztiak hor zeuden. Thriller psikologiko asko dago munduan, baina ikusten badituzu ikuspuntu kliniko batetik ez dira oso fidagarriak. Orduan hori da nire galdera, ez? Nondik dator hori, fideltasun hori, zure gidoilari ezagutzen zuen psikoanalisa, edo nondik hartu zenuen hori. Jo, eskerrik asko Thelma aipatzearren, jende guztiak esaten dit filma raroa dela, baina niretzat filma guztiak dira oso personalak, eta eskerrik asko psikoanalisiari buruz galdetzearren. Termino hau nahiko zaila da. Zergatik hau, konotazio mugatuak dituelako, jendeak pentsatzen du zerbait zaharra dela, zarkituta Freudekin lotua dagoena, ez? Eta horren inguruan planteatu duzu zure galdera. Dinamika psikologikoari buruz ari gara hemen, ez? Telmaren gaia hori da, hain zuzen ere. Esperientzia, oinarrizko esperientzia bati buruz hitz egiten du, eta niri izakiaren ideia asko gustatzen zait, baina alderdi humanistiko batetik ikusita, ez? Eta irakurri ditu teoria psikoanalistikoak eta gaiak interes handia dauka niretzat, baina nik filma hori ikusi nahi nuen gehiago irudiak bezala, ez? Idei batzukin lotuta dauden irudien bilduma bat. Eta horrek mugimendua sortzen du, eta nola adaptatu hori pertsona gazte baten garapenarekin, nola lotu hori bere emozioen bilakaerarekin, adibidez. Hor, benetazko bere botere erotikoarekin lotuta dago, eta hori lotuta dago bere gurasuen mugekin, ez? Beraz, hori jartzen baduzu Norvegian, kontestu tradizionala daukana, eta kultura tradizionala eta katolikoa, eta
edo ingurune, landa ingurune batean kokatzen baduzu, oso restriktiboa dena, oso mugatua dena, bueno, gauzak aldatzen dira orduan, eta hori existitzen da, hori egon badago Osloren inguruan. Orduan, alderdi humano aurkitzea interesgarria izan zen. Nik uste dut, horrela ez dakit psikoanalisiari buruzko galderari erantzuten diodan, baina nik uste dut gauza hauek guztiak interesgarria direla eta oso pozik nago entzuten dudanean impacto bat, eragin bat izan zuela zugan, hori zen hain zuzen ere nire asmoa. Telmari buruzko beste galdera bat. David Lynch aipatu duzu, zoragarria den zuzendaria, aipatu dituzu Buñuel eta Almodóvar. Nik uste dut fantasia zure filma guztietan presente badagoela. Fantasia ametxetan ikusten dena edo desioetan ikusten dena, baina Telman bestalde filma fantastiko bat daukagu, superheroiekin lotuta dagoena, eta orduan nola uztartzen duzu hemen fantasia kasu honetan? Telma, that what is your link to fantasy? Berriro galdera egiten ari da inglesez. Also touch a little bit science fiction, well, not fantasy or things like that, and especially you were saying, sorry, the second part I don't remember. La segunda parte. Muchas de sus películas está la fantasía presente desde un punto de vista más cotidiano y en Telma está ya, exacto, sí. Because in other of your films there's some fantasy in things of day-to-day life, but in Telma is more there, and it's almost, he said, it's almost like a superhero movie. No, it's true. We were trying to go. Bai, egia da. Nik hori ikusten dut. Ni kuriositate eta jakemin handia daukat zinemarekiko. Eta, beti ari naiz pentsatzen eta nire filmak oso esperientzia fisikotik sortzen dira. Eta nik amestu ditudan irudiak garatzen ditut, eta nire filma guztietan ikusten dugula nire interesa garunean dagoela, gizakion barruan dagoen hori, eta kamera horrean hori ez dugu ikusten, baina sentitzen dugu, orduan nire lana zein da, benetan hori erakustea, eta nola, sekuentzia, ez dakit, amets bateko sekuentzia batean, edo ambiguetatearen bidez, ez dakit, nola transmititu dezaket hori? Agian gizaki baten aurpegi bat erakutsiz. Hori guztia erabiltzen dut barrukoa erakusteko, eta hori nik uste dut oso interesgarria dela, eta nik uste dut Telman horren bersio bat ikusi dugu, muturrekoa agian, bai. Sí, hay muchas. A ver. Hello. Kaixo? Aurten Viniseko zinemaldian zure filma guztiak estrenatuko dira, eta hori aukera izugarria izango dela iruditzen zait. Sorpresa handi hartu nuen, jakin izan nuenean, eta horregatik nahi dut partekatu. Eta, ez dakit gustatuko litzaidake jakitea zer egin behar duzun etorkizunean, eta inork ez dit galdetzen zergatik ez ditudan egiten labur metraiak edo itzuliko naizenik luze metraiak egitera. Kuriosoa da.
Bueno, egia da proiektu batzuk ez direla atera nik uste nuen bezala, baina ez dakit oso ondo zer egingo dudan hemendik aurrera. Oso zaila da laburmetraia proiektatzea eta lan hori egiten dugunean, sortea dugunean, finanziazioa lortzen dugunean, gustatzen zaigu, claro, noski, gustatzen zaigu aktorekin denbora gehiago gotea, ensaiatzea, eta hori laburmetraietan ez da hain erreza. Ikusi duzu Pieta? Nik uste dut nire laburmetrairik onena dela. Ikusten dudan bakoitzean, ez dakit nola lortu nuen hori egitea 25 urterekin, eta ambizio handiko lana da, eta orain beste pertsona bat naiz, orduan ikasle bat nintzen, baina ausarta izan nintzen, benetan ausarta izan nintzen. Txuri beltzean grabatu nuen, Alan Rene estiloa daukator, emozioak nahazten ditut, ez nengoen batere prest, baina benetan harro nago horretaz, eta, bueno, nik uste zerbait polita lortu nuela egin. Bai, zorionak, filmagatik, eta nire galdera hauxe da, balio sentimentalak baldu. Bueno, geruza sentimental asko dauzka, eta erakusten ditu, nola ikusten duten mundu, artea, zinema, nola egiten duzu lan, nola garatzen dituzu geruza horiek guztiak gidoian, eta nola filmatzen dituzu estena horiek. Haze galdera, eskerrik asko. Historioaren ideia, bueno, alderdi sentimentala oso proiektu simple batean gara dezakegu, orduta hogeikoa, baina niri interesatzen zaidana da gizakion jarrera, portaera, eta nik nahi dut hori esploratu eta ikusi, zinemanan agertzen diren gauza batzuk ez daudela aurra ikusita, baina gidoiaren eskaerei erantzuten diote, beraz nik adi egon behar dut, prozesuaren etapa guztietan eta aukerarik onena aukeratu. Jakinda noskin nire hariman garatu nahi dudan gai bat badagoela, eta hasierako fasetan nahi dut jende guztia inplikatuta egotea, eta horrela, ideiak ekartzea, baina, badago hor gai nagusian, gidoian barkatu. Eta gero gauza horiek garatzen dira, sentimental edo balio sentimentala filman hau oso argi ikusten da, oso esperientzia simpleak direlako, nola izan anaia, nola izan aita, nola izan ume, denok dauka pasatu dugu horrelako prozesu bat, eta filman lan egiten duten pertsona guztiek beren ekarpena egin dute. It's about the characters as well. I was just wondering. Bai, pertsonaiei buruz hitz egin nahiko nuke. Nik uste dute gidoilaririk onenetarikoa zara, pertsonaiak garatzekoan, eta pertsonai konplexuak, eta nola erakusten dituzun pantailan, eta nire galdera hau da. Pertsonai hauek non daude inspiratuta, benetazko pertsonak dira, zure bizitzan egon diren pertsonak dira? Bai, norvegiarra naiz gainera, kaixo. Bueno, hor gauza desberdin asko dago, ez da? Azken finean, aktorengandik ikasi dut, esketik baita ere, zuzendari izugarria da, bere filmak ere zuzendu izan ditu, eta pertsonaiak nola
sortzeko prozesuari buruz askotan hitz egiten dugu, eta badakit bere tokian jarri behar zara, eta gauza subjektiboak galdetu behar dizkiozu pertsona guztiei, eta idazterakoan ariketa ona izango litzateke adibidez, baldin badakazu estena bat, non norbait sartzen den, eta bigarren mailako pertsonaia den, eta pentsatu behar duzu, noiz jaikiko den, eta nor den, eta nortzuk diren benetan, ez? Pertsona hori garatzeko bere ingurunea ikusi behar duzu, eta irekita izan behar duzu, ez? Dokumentalak egiten dituzunean antzerako gauza bat gertatzen da, Renata dago, eta, bueno, itxura egiten du, ez? Beste pertsona bat dela itxura egiten du, eta bere ekarpena egiten dio pertsonaiari, eta izugarrizko aktoresa denez, beste norbait bihurtzen da, denboralditxo batean, ez? Eta, bueno, goizean jaikitzen da, eta pertsonai horretan murgildu egiten da. Eta hori, bueno, ez da erraza, eta oso ondo egiten du. Nik, edo aktore bezala, ulertu behar dugu nor den gure pertsonaia, eta gero ulertu behar dugu estenaren dinamika hori. Eta ez da liskarra, baizik eta portaeraren edo jokaeraren egitura ulertu behar dugu. Estena batzutan, pertsonai batzuk bakarrik daude, baina beste batzutan testuingurua dago, evento bat dago, gertaera bat dago, edo misterio bat, eta hor, are importanteagoa da nolako jokaera daukan pertsonaia, eta hori koherentzia bat izan behar du. Pantailan ez dut, ez dugu inor ikusi nahi, intentzio izkuturen bat daukana, ez? Bueno, ez dakit nola erantzun galdera horri egia esan, oso zaila da. Alik eta beren egiten saiatu naiz. Bai, eskerrik asko. Hitz egin dezakezu? Agian zure etorkizuneko proiektuei buruz? Ni Txinan bizi naiz, ekoizlea naiz, eta ez dakit, jakimina daukat, agian Txinan egingo duzu proiekturen bat? Zuk proiektatzen duzun biguntasun hori, samurtasun hori, nik uste dut Txinan publikoa izan dezakela. Inoiz ez naiz egon Txinan, eta ez dakit, baina izan daiteke, zergatik ez, ideia batzuk badauzkat, baina ez dakat ezer solidorik, ez dakit nire bideak nora eramango nauen. Komentatu duzu? Zure karreran, edo zure ibilbidean, bueno, zure burua pertsonalki garatu duzula. Zer esan dezakezu aretoi buruz? Bueno, egia da, nire kontratuetan adibidez, ekoizleekin eta banatzaileekin lan egiten dugula, eta saiatzen dugu gure filma zinemetan mantentzea alik eta denbora gehien. Eta batzutan gutxiago ordaintzen digute, baina lehentasuna ematen digute zinema aretoetan. Eta hori da arduratzen nauena, eta ez dit axola hori modan dagoen edo ez. Agian zinema areto gutxitan egongo gara, baina nahi dugu hor mantendu alik eta denbora gehien. Hori da nire helburua, hor egotea. Batzutan jendeak esaten du, zinea hiltzear dagoela. Egia da egitura aldatzen ari dela. Baina momenturik onenean gaude, filma pertsonalak egiteko.
gure publikoarekin konektatzeko gogoa baldin badaukagu, hori orain momentu ezin hobea daukagu hori lortzeko. Beraz ni baikorra naiz. Niretzat hau garrantzitsua da, eta badakit hau borroka antzeko bat dela filmak egiten dituzunean, liskarrei aurre egin behar dizkiezu, zuzendaria naiz, eta gidoilaria naiz, eta idazten dut. Bai, hori guztia egiten dut. Eta bai, finantziazioa aurkitu behar dut, eta nik uste dut denok guztiok daukagula helburu berria, ez? Nahi ditugu gure filmak zinema aretoetan mantendu. Eta zinemagileek zer egin dezakete? Zer egin dezakete, ez dakit, streamersen eraginari aurre egiteko. Bueno, egia da, zure opera prima egiten duzunean oso egoera zaurgarrian zaudela. Hori horrela da, ez? Baina, bueno, filmak egitea oso zaila da. Oso zaila da. Urtero egiten dira filmak non zuzendariak ez duen kontrolatzen zer ateratzen den hortik, baina egia da horri aurre egin behar diogula. Nik sorte handia izan dut, nire ekoizleak oso ulergarriak izan dira, ulerkorrak izan dira beti, baina bueno, badago hor botere liskar bat, ez? Eta erantzukizun moral bat ere izan badaukagu. Zuzendari bat bere familiatik urruntzen da, bere filma grabatu ahal izateko. Eta hori horrela da. Hor botere badago, ez da? Eta, bueno, hor egon ere badago interes finantziaro bat. Horren atzean. Eta hau mahai gainean jarri beharra dago, nik proiektzio oso desberdinak egiten ditut, eta tira alderdi edo nola esan iruzkin negatiboak, jasotzen ditudan iruzkin negatiboak ere kontuan izaten ditut. Feedback hori ezinbestekoa da niretzat, eta nik askatasun hori daukat, ez? Eta aukeratzen dut behar dudana. Eta film komertzial asko daude non zuzendariak oso implikazio handiko jarrera izan duten, ez? Ideia edukitzeko momentuan, gidoia garatzeko momentuan, eta gero batzutan arrakasta hutsa izaten dira. Orduan nire ikuspuntua aktoreekin lan egiten dudanean, bada aktoreak babestekoa, ez? Eta goxotasun hori ematea, nik uste dut horrela egin behar dela lan. Zure maitasuna ere nolabait eman behar diezu. Behintzat, ez? Ze polita esango litzateke norbait zuri buruz izatea, zuzendari honek bere onena eman du, alik eta beren egin du bere lana. Eta nik hori nahi dut nire aktorengatik zuzen ere, ez? Renata nahi dut bere lana alik eta beren egitea. Besterik gabe, ez diot besterik eskatzen. Bueno, uste dut hemen utzi behar dugula. Agian azken galdera bat egiteko denbora daukagu, ez? Ez esaten didate, beraz, eskerrik asko guztioi.